22. urtez egin behar dugu Idiazabal Gaztabediaren aurkezpena, udalaren babesarekin eta Idiazabal Gaztaren jatorrizko deituraren kontseilu erregulatzailea eta Ordiziako Idiazabal Gaztaren kofradiaren lankidetzarekin. Zuek izango zate metaprotagonista eta zuen produktuak eta gaztak. Gaur egun ere berezi izango da Roberto Rizentzat, izango da gazta aurkeztuko duena, baita noski Arantzadi elkartearentzat eta Joseba Itxastirentzat. Urte guztietan lagundu diaten danai, baina bereziki nire aitei, berak aukera dutolako Gaztaia eta egunero laguntzen ditelako, eta nola ez nahi, ean babesa eta apoioa beti ditelako. Eskerrik asko da. Eta sarritan joaten da Beasain, Ordizia eta Tolosako azoketara batez ere barazkiak erosten. Sukaldaritza sano eta naturalaren babeslea da. Gastronomiaren moda aldakorren aurrean, zaporea eta elaborazio errazak lehenesten ditu. Beretzat sukaldaritza baratzan hasten da, hartzantzan, arrantzan. Yo considero al pastor el primer cocinero. El pastor es el que convierte la leche en queso. Hau, gazta ona.